Kaixo, Maitane Krutxaga naiz, eta bideo honetan azalduko dut laugarren bidalketeri dagokion edukia. Dala ikasleek elkarlanerako ze testuinguru dituzte eta honen evidentzia. Honen portfoliora baldin bagoaz. Talde lanean aritzeko komunikazio eta elkarlanerako erabiltzen dituzten kanal eta tresnak, ikasleek erabiltzen dituzten tresnak dira emaila, Drive-a eta Moodleko foroak. Ikasle bakoitzak bere, gure ikastetxean alumni, korreo alumni bezala ezagutzen duten Gmail kontua dute, eta erabiltzen duten tresna, komunikazio tresna, nik uste principala dela emaila, eta Gmailak eskaintzen digun Drive tresna erabiltzen dute, beraien elkarlanerako eta fitxategia partekatzeko eta bertan lan egiteko ere. Hemen pantalla argazki batzuk jarri ditut ikasle alumni kontuetako batena. Eta horrez gain, Moodleko erronkan foroa aurkituko dute, hemen txikian ikusten baino zabalik daukat, elkarlanerako foroa bezala izendatu dudana, bertan ere hau tresna bezala edukiko dute ere lan egiteko. Baliabidei dagokienez, gure ikastetxean Moodle plataforma erabiltzen dugu, guk Agora bezala ezagutzen dugu, izendapen hori dauka gure ikastetxean, eta bertan aurkituko dute ikasleek eduki guztia. Bideotan azaltzen jo naiz nola ni joan pixkanaka ikastaro hau edo erronka atal hau sortzen, eta hemen aurkituko dute eduki guztia, bertan ere foroa izango dutela. Guk hau da erabiltzen dugun modua, ikasleek bertan daukate eduki guztia. Beti lan egiten dugu Moodlearekin, oso lagungarria baita beraientzako ere eduki guztia bertan izatea.